Eguzkia. Eguzkia lurretik gertuen dagoen izarra da. Eguzkiak argia eta berotasuna ematen dizkigu. Lurrak eguzkiari bira emuteko 365 egun behar ditu. Bira honetan udazkena, negua eta udaberria sortzen dira. Merkurio, planeta beltza deitzen diote. Kraterez beteta dago. Egun espero handia egiten du, eta gauez hotz handia egiten du. Artitzarra, sumendien planeta deitzen diote, hodeiez estalita dago, bero handia egiten du, gauean dizdiratsu agertzen da. Lurra, planeta urdina deitzen zaio, ilargi bat dauka eguzkiaren inguruan bidaka dabil. Ilargia, lurraren satelite bakarra da. Lurraren inguruan eta bere ardatzaren inguruan biraka dabil. Bere ardatzaren inguruan jira biran 27 egun, 7 ordu eta 43 minutu behar ditu. Ez atmosferarik, ez da urik. Ilargiaren faseak berria, hilgora, hilbetea, hilbera dira. Marte, planeta horia deitzen zaio. Gurantzerakoena da, 20.000 metroko mendiak ditu. Jupiter planeta eraltoia da eta 16 argi ditu. Saturno, planeta ederra deitzen diote. Eraztunez inguraturik dago, 18 ilargi ditu. Urano, planeta arraroa deitzen diote, 18 ilargi ditu. Neptuno, urdin kolorekoa da. Haize indartsuak ditu. 20.000 kilometro ordutakoak 4 eraztun ditu. Pluton, txikiena da. Batzuk planeta ez dela esaten dute. Oso ezezaguna da.
Satelite artifizialak handienetarikoa den teleskopioa Hubble du izena. 1980ean atmosferara jaurti zen. Argazki honetan lurra espazial untxi batetatik ikusiko dugu. Lurretik 584 kilometrotara dago eta lan honetan erabili ditugun argazki gehienak berak atera ditu.